Urriaren batean Mungian hasi zena, abenduaren 16an Bilbon bukatu da. Sei final aurreko eta hiru kanporaketen ondoren Bizkaiko txapelketa iritsi da finalera. 8 bertsolari hauekin gozatu dugu finalean. Xabat Gallete Beitia, Jone Uria, Nerea Ibarzabal, Onintzen Beita, Oiana Bartra, Gorka Pagona Barraga, Aitor Etxeberria Zarraga eta Aixa Intxausti. Bizkaiko txapeldunarekin elkarrizketa, Miribillako giroa eta finaleko bertsoaldiak ekarri nahi izan dizkizuegu gaurko programara. Erdu gurekin. Milea eta hogeta amasei puntu terdigaz, 2023ko Bizkaiko bertsolari txapelketako txapelduna, Nerea Ibarzabal Zalegi. Barrua bete zaigu hemengo grina arnastean, hau galdaiteke euskara hezkuntzan ez irakastean. Bihotza gazan astean, hil nahiko duten gaztean, kartzelak lepota denok preso, merkatu askean. Badirudi kontrastean, argizpi bat desastrean, dena izosten dela baten bat, kantuan astean. Badirudi kontrastean, argizpi bat desastrean, dena izosten dela herri bat kantuan astean. Nerea Ibarzabal, 2023ko Bizkaiko txapelduna, zorionak. Eskerrik asko. Zer sentitzen da, saioa bukatu eta minutu batzuk pasadirenean? Bueno, uste dut ondino kolokatzen edo boixe. Hainbeste emozio pasetan di hiru ordutan edo lau ordutan edo zaiz emat ordutan gure gorputzetik eta hainbeste begi une oro gorputzan gainean eukitzeak beti daukeolako buf, neke bat. Orduan, hori momentu na, mendi errusiarran amaierako bajadan eta ointxen, gau ontan izango da bajada. Finalerako ze helbururekin etorri zara? Ba, egia esan, saio onban da inebanein, eta bertsoaldiro konstiente izan eta horregon, pixkat, esango neko orain dela bi urte gehiago lortu nebala urte baino, edo, bueno, esan neko orain dela bi urteko zapore gozo hori, eta, bueno, horrekin etorri na, jakinda inoiz ez dela errepikatzen saio bat, ez final bat, ez, bueno, ez beti dela beste egun bat, beste gorputu eta beste balio simboliko eta fioa gauza, ez, zure inguruan flotatzen. Eta, bueno, egun desberdina izan da, gehiago sufritzatok hau jate, egiz esan, ja sortziko handi izen irugarren bertzu nankaluzi hot, eta ja, karo, irugarren bertzu da jartzen zaren bertzu hori, ez, eta orduan da, daukesu beste sortzi persona aurretik ondino kantetako, bueno, sortzi ez, baina zei, eta zu zapore horrekin ez, orduan ikuste dut, gerra psikologikun asko galtzen dutela, txapelketa olako iraupena daukien saiotan batez be, eta horrek ilundu dute erabat nire, bueno, saioan irakurketa bera, ez? Zer orduan jasan, bale, hankasartze batetik noie, orduan, oin altzaun bihot, ez? Altzaun bihot, eta hor inoiz ez dakizu bota duzun bertzo hori onxamarra izen arren altzetako, zure akatz hori altzetako beste edan, edo, bueno, orduan, ja, momentu batetik aurra erabakiot, bueno, amore mongo, tenemaen sentitzen guztiz, guztora nengunik bertzo, bueno, ofiziotan, gero aztena pentsan da, bai, ozai, utzi dotzet, eta bai, oso zer ikasi batengo urtetan da, gauzak kontra datozen egin, eta aixi kontra datorren egin egoten hor, senyora bat emodun, eta eutzi, eta segi, ez, segi bertzotan, eta eusten, ez, orduan, bueno, ba, horretan egonaz. Xabat eta Onintza, kuadrilla berekoak zarie. Xabat, Onintzak urtero loteria dezimo bi erosi izan dauz erdibana jokatzeko. Aurten, Onintza dezimoak azetorri zanean, estatuari dirua emotea dala eta ezendun dirurik jokatu gura izan. Tokatu eginda. Barkatu memoriak dauzka zenbait
Orbain dezimoekin etorri zinen ziren doain. Ez ezkoaz esan da damutzea ordain, estatu ikuspegia etorri zait orain. Estatu ikuspegia etorri zait orain. Bizitzak emoten dauz sarritan aukerak, igual irabaziak ta igual galerak. Olan konpontzen dira osteko aferak, nik txuleta jango dot ta zuk zure berbak. Nik txuleta jango dot ta zuk zure berbak. Berbak goxoak dira, diotxut egia. Aspaldi jarri nuen, nik zugan begia. Sentimentua da ez, soilik materia. Zu beti izan zara nire loteria, zu beti izan zara nire loteria. Ta zer egin behar dut egoera honetan, damua agertzen da aizure berbetan. Loteria ederra, gordoa benetan, baina enaz jauziko zure eskuetan. Baina enaz jauziko zure eskuetan. Nire eskuak beti du dibertsioa, bertsioz aldatuta hau distortsioa. Pilpilean daukago orain mozioa, etzazu zentsuratu nire mozioa. Etzazu zentsuratu nire mozioa. Urtero ekarri dot alik eta finen, ta zu zapaltzaien altaboz abilen. Aurton hemen tokau da eta ez Madrilen, gauza bat argi dago gafea zuzinen. Gauza bat argi dago gafea zuzinen. Mendira buelta bat emoten joan zarie nabarniz ingurura. Pablo González kazetariaren askatasuna eskatzen daben pintadak ikusi dozuez hormetan eta errepideetan. Gorka, Aitorrek esan deutzu, pentsetan ebala aske egoala. Aspaldian ez daualako horren inguruan ezerrentzun. Naiz hasieran piztua zuen Pablok nahikoa interes, bere goera gure burutan gertatu zaigu ezerez. TikTok horretan ibiltzen gara, dena azten zaigu errez.
Ta betikoek zehazten dute, zer den berria ta zer ez. Ta betikoek zehazten dute, zer den berria ta zer ez. Berria dugu bota direla, misilak Palestinara. Ta oitu gara udaletxeko Ukrainiako banderara. Baina nabarniz partean buelta, bat emon doguta ara. Etxe ondoko tragedietara, noizta zelan oitu gara. Etxe ondoko tragedietara, noizta zelan oitu gara. Oarkabean disolbatzen da eta gezurra egian. Palestinako bandera duzu WhatsAppeko historian. Baina jartzeko notiziekin geure burua abian. Gertatzen denaz informatu nahi behar genuke agian. Gertatzen denaz informatu nahi behar genuke agia. Sarri askotan pausu atzera emonta gula saituta, sentitzen dugu bizieroso bat, ta ez dala gure kulpa. Egunen baten albistea urten, eta orduan apunta. Baina ez dakit Pablo edo nor dago inkomunikatuta. Baina ez dakit Pablo edo nor dago inkomunikatuta. Mundu ilunari ematen zaio horren beste esku barniz, gero sustoak hartzen ditugu horren lekuko nabarniz. Bombardatu hoi gaituzte sarri telebistan mila aldiz. Ezkenuke hain erraz aztuko Pablo otanista balitz. Ezkenuke hain erraz aztuko Pablo otanista balitz. Sarri herriari erantzulea izateko exigitzen, eta gu hemen iluntzarreko
Buelta ederrau bizitzen. Ea baiakun aldarrikapen, ta keja gehiau kabitzen. Lehen lerroan mantentzen dana, baino ezpaita existitzen. Lehen lerroan mantentzen dana, baino ezpaita existitzen. Nerea, aktorea zara. Gaur, antzeslana amaitutakoan, kamerinora Aisa zure fana etorri jatzu autografo eske. Zure orrazkera bardina eta antzeko arropak daroazala konturatu zara. Begi urdin rubia eneze andere, pausoan ta berbetan ere horren trebe. Autografoa bueno egin euzu zeure, berdina izango dugu sinadura ere. Berdina izango dugu sinadura ere. Sinadura berdina faltarik bakoan, ze guapa zaren ama, ze jertxe guapoan. Gaur beltzezko etorri naiz jantzi galakoa, utzi mesedez zure Espainetakoa. Utzi mesedez zure Espainetakoa. Ume bat ote dut ba mundutik galduta, itxura daukagunik ezingo da uka. Tori Espainetakoa, bai puntaren punta, gehiago utziko nizun Espainik baneuka. Gehiago utziko nizun Espainik baneuka. Bueno, Espainiarena ez daba problema, nik kopiatu nahi dizut goitik bera dena. Observatzen naukazu begia zuzena, esan nerea zein da perfilik onena. Esan nerea zein da perfilik onena. Berdintxuak dituzu ezkerrezkuin ertzak, horren simetrikoak ailainerren beltzak. Etzazu usurpatu nire rola beintzat, diru askorik ez dago euskal aktorentzat. Diru askorik ez dago euskal aktorentzat. Lasai emango dizut ta nire karteran, usurpatu nahi dizut zure izaeran. Berdin izango gara bikien antzeran, guazen pelukerira metxak egitera. Guazen pelukerira metxak egitera. Aipatu duzu, hasieran agian pixka bat kosta zaizula, baina gero ze ariketetan sentitu zara gustora?
Ba, bueno, sortziko handian bertan hankaluzera arte ondo. Beste bi bertzotan da gaia gustu jate eta gustu zaigire unkitu noen gai bat izen da edo. Orduan hor gustora amarreko txikia bebai xabateaz, xabateaz tokatzearen posaz, gero sortziko txikia bebai aizaz tokatzearen posaz, ez dakit uste dut, momentu baten bertzoaldiari baino gehiago behitzen otzela, ba zeintzukin toko jaten, da egia da justu bertzo eskolan, ba algarrekin entrenatzen egon gazen, laukotea toko gazela sortzikotean lehenengo bloke hortan. Orduan, ba, bueno, horren posaz eta bakarrik argazki horreaz nila posik nengun, baina gero bertzolari ikuspuntutik guztu horren uste dut bakarka dagoan. Betiko bai, hor, bueno, lehenengo atalean mitzatu hor libreen edo, bueno, egaldea pixkate resolutiben horre egon. Ondoren, etorri da buruzburukoa, Joneren izen esan dute, zurea entzun duzunean, zer sentitu duzu? Ba, sorpresa, esan dut, sustoa, zen igo guan duten dela bi urte, bueno, presenteago naukela, igual buruzburukoan egon alne bala, urten, be, bai, baina, bueno, ikustenan pixkat atzera, ba, ez da egite, orduan, atzeko alde hortan, be, zelan konzentretan zaren ona urten orduko, bueno, esan gure atzu da, egiz izan gaur, ena, bueno, ez dut hartu denporatxo hori izateko, bale, oin dator sortziko txiki bat, gero seiko motu, eta gero kartzela, ganbara bat, ez, eta, bueno, ez dut egin hori, orduan, ba, izen da, altzau, eta, bueno, baina, pentsa dut, haber, hau ez da plazatik desberdina, plazan be, ez dakizun noz altzauko zaren, eta Holanda, eta konpondu behar duzuz ariketak eta gauzak izan behar duzuz, espero barik eta gairi jakin barik, eta, bueno, orduan izen da, bale, sortuko txiki bat, pun, pitoniza, ba, bueno, gaina gaixo grazien duxe indoste. Orduan, ba, bueno, uste dut, hor, bai, hobeto bilina zela buruz burukoan bertan. Jone eta Gorka, lankideak zarie. Enpresak luntza prestatu deutzue. Jone, maira hurbildu zarenerako ez da pintxo bat bera begeratzen. Buelta emon eta hor ikusi dozu Gorka pintxo piloa eskuetan dekola. Gosetutan nekarren gaur langile sena, baina maia utxik ainolako ezena, eskutan pilatuta hor daukazu dena, serio hartu duzu paga ekstrarena, serio hartu duzu paga ekstrarena. Bai paga estrarena gozoa aindaze, guztia janda ere eninteken ase, janariai begira eneze desfase, zuk ezerrez nik dena lana bezelaxe, zuk ezerrez nik dena lana bezelaxe. Lana justu tamainan beti egiten dut nik, ta argatik ondotik zerbait kantatu dit, ala ere hemen nago erabat posturik, zehardo botilarako ez duzu eskurik, zehardo botilarako ez duzu eskurik. Sanguitxa bateko ta risketos besteko, dendena hartzea zen gaurrezin besteko, ardo pixka bat utzi ez ipiniterko, zeozer beharko dut eta dena irensteko, zeozer beharko dut eta dena irensteko. Urtea egin zaigu itxuraz luzea,
ez da ederra biok daukagun posea, alkoholismo puntu bat ta kriston gozea, ara nola dagoen langile klasea, ara nola dagoen langile klasea. Ezkabiltzala ondo onartzazu behintzat, ogi papurra soilik dauzkagu guretzat, baina alaitu zure begitarte beltzak, maian utzi dizkizut sandwicharen ertzak, maian utzi dizkizut sandwicharen ertzak. Hauteskunde usaina dogu inguruan. Denek irabaztea dute helburuan. Zenbat lehendakari gai dauzkate buruan, baina eta bigarrena, aizazu politikan sartuko zinake. Enituzke nahi jaso hainbeste atake, leian sartuta egingo alnuke empate, ni bertan egotea guztientzat kalte. Xabat, nerabea zara. Zure zaletasunengatik frikia zarela esan izan deutzue ikaskideek. Gero eta gitxiago inportaiatzu besteek dinoena. Nire aurkako hainbeste radar eskutatuta bi hankek dardar, nahi gabe atera dut beti amar, ta inbidia da anker xamar. Nahiago nuke arrakasta honek lagunena ere balekar, baina 16 urte izan da ez dugunez zaintzen elkar, gelan nik irriz erantzuten dut, ta etxean gero negar, gaur arte nuen usteko baina berez etzaituztet behar, berez etzaituztet behar. Ala aldatu naiz lagun taldez, gero kalean espaloi aldez, jada etzaizkit etortzen galdez, ta betetzen naiz maiz orfidales,
Puzle oso bat egin daiteke lehen nintzenaren txatalez, baina bakarrik gustoran nago Neronen mundu zabalez. Gero ez etorri nire hiletara negar batean txabalez. Bere zutea begiratzera doan piromano bat lez. Doan piromano bat lez. Bertxokideak nola entzun dituzu edo nola sumatu dituzu saioan zehar? Ba, ondo, orokorrin oso orekatute, jente asko ikusten eban despuntatzen, baina bueno, ikusten itxun ondo, eta ofizio batzuk ba, oso txalotu, bakarkakuk oso txalotu. Ordu nerek isa. Momentu baten ezakizuri albokoa ibegitzen hasi zeure buruai, bueno, denbori luze itxen da, eta oso pisutzu, zila ontan, oso pisutzu. Eta txapeldunaren izena zurea dela esan du denean ziaren behitak? Ba... Jo, ba, berez, ba, amesten nebana, ez? Beti dugu fantasia bat, ona etortzen zarenean, ba, beti nire zu aliko ondo benei, da amaieran, ba, imentzen dut zure buruai amaierako argazkitxo horrekin amestea, ez? Eta, ba, nik, ba, hori, ba, barriro hori amestuten entorren, gero, despedi duen ametortaz, gero barriro pasau da, eta posa hartu dut. Pentsetan eban, betxu, jo, momentu baten, Jonen izena esan dabe, uste dut, antzerako posa sentiduko neukela. Aixa, adineko pertsona zara, eta egoitza batean bizi zara. Gaur, onintza gaztea etorri da egoitzara. Ikasketak amaituta, praktikak hasiko dauz berton. Pozpozik hasi dau eguna. Gogorrak dira hemengo langileen aitortzak, behartzen dituzteta izatera hotzak, soldata baxuak ta agindu zorrotzak, baina ni bepoztu nau daukazun bihotzak, ea zenbat irauten dizun duzun pozak. Ea zenbat irauten dugizun duzun pozak. Begiratu ezkero nire soldatara, minus eunetik edo azten gara jada. Eneuke hartu gura zure bezarkada, pozik etorri nahi dut residentziara. Baina neurri batean posantzestua da, baina neurri batean posantzestua da. Ba, antzesten baduzu nahikoa bertuten, itzaltzen zabiltzate horren beste zuten. Nik residentzia hartu nuen teiatupen, ta langileek nahiko lan egiten duten, baina zure energia nik behartuko nuken. Baina zure energia nik behartuko nuken.
Ba hartu energia dosi txikietan eta zabaldu poza zure etxe honetan. Ze alternatibanik daukat ba benetan, fijau ezkero beste nire lagunetan, baserri baten preso zazpiegunetan, baserri baten preso zazpiegunetan. Horregatik altzaude zu horren aditxu, besteak eragiten dizu aski izu, baina pozean urtu gara lehen itxu, orain garrantzitsura goazen biok aizu, zuk briskara jolasten baote dakizu. Zuk briskara jolasten baote dakizu. Ze galdera da hori niri ez egin burla, nik uste dot etxean danok dakigula, argi ikusten da martxa guztetan jatzula, pixkat aldatu leike zure pelikula, zuk esan paseoan urten nahi dozula, zuk esan paseoan urte nahi dozula. Oiana, argazkilaria zara. Batez be, Euskal Herriko naturaren inguruko lanak egiten dozuz. Gorka baserritarraren gana jo zendun, abiadura handiko trenaren obrak hasi aurretik, bertan erreportaje bat egiteko. Orain, bueltatu egin zara. Zuen paraje hori, azen marabila, oindela urte batzuk ze argazki pila. Gero agindu zenidan bueltatu nendia, lendan azen natura polita urbila, ta orain zum egin behar dut naturaren bila, ta orain zum egin behar dut naturaren bila. Oni egin zaizkio 11 kritika, hautsez bete digute atarte polita, ta ni gora begira animoz jausita, behatzera mugatu naiz guztiz etxita, argazkiak egiten ere ez dakita, argazkiak egiten ere ez dakita. Orain dana makina, dana industria, goitik beraz zuntzitu bai dute guztia,
horri begiratzeko hartuta aztia, etxe ondoan egin dute sarraskia, zer moduz dago zure barne argazkia, zer moduz dago zure barne argazkia. Dena zuri beltzean, gainera gogortzen, daukadan bistarekin ni enaiz arrotzen. Argi ikus dezaket eta entzun ozen, mundu bat azten eta beste bat erortzen. Lehendik ere goitik behera gentozen, lehendik ere goitik behera gentozen. Zaila da erorketa hori onartzea, eta argazki zuzen ta onbat hartzea. Gero errebelatuta nire balantzea, naiz eta pertsonala den zure trantzea, guztion ardura da hauen kuadratzea, guztion ardura da hauen kuadratzea. Topatu beharko duzu foku egokia, horko postetzarra eta nire bekokia. Hau jadanik ez baita lehen zen tokia, oiana egin ezazu ez da aitzakia, erreportajearen bigarren zatia. Erreportajearen bigarren zatia. Final honek bazuen berezitik, bost emakume aritu zarete oholtzan kantatzen. Bai, eta hori, bueno, hor gelituko da betirako, eta espero dugu errepikatzea, eta gainera jotea, ez, ba, ahotsez aldatzen eta garatzen, eta gero ez da ederrago izaten. Bueno, opresorrako hame komentau gendun ez, baina egia da finalak Bizkaian azken urteetan oso parekide geratu dizela, beti lau eta lau, baina semifinaletan ondino erena izan gara beti, eta gero txapelketa osoaren konputo oso hartuta be, ba, erenera uste justuan helduko gaztela, txapelketa lurralde askotan gertatzen den moduan ez, orduan, bueno, ba, jakin behar da izeberraren punta eta ondoa bereizten, baina, bueno, alanda be, izeberraren punta hori be ospatu egin behar da. Aipatu duzu, 4.000 persona hemen, 4.000, baino gehiago. Nola ikusten zen, oholtzatik? Ba oso eder, Miribilla beti ikusten da oso eder, oso biribil, oso batu, oso koloretzu, ez hori, berde, naranja, holan, bueno, gainera, hain gertu, ze ja lagun batzuen arpegiak bereizteko kapazaren, ez? Orduan, bueno, ba, baduko zure zonatxoak begiratzeko, pankartan mordo bat beti egoten dana, eta gero maitasun pilo bat, amaieran, ez, danon izena txalotzen da, danon lana eskertzen da. Jone eta Nerea, bertsozaleak zarie. Kotxean zoazie Bizkaiko bertsolari txapelketako finalera. Ekaitza dago eta bapatean tximista batek kotxea jo dau. Honik heldu zarie, baina konturatu zarie, denboran atzera egindo zuela eta mende honen hasierako final batean zagoziela. Honen zain pasa egunak eta ze biharamunak
aurpegi ezagunak, bost emakume zeudela eta bostak bizardunak. Bost emakume zeudela eta bostak bizardunak. Espazioko platera edo zer kotxe hau zer da, 2002 begira badugu aukera. Generoan balantzera beti zaten da antzera, gauza batzutan egiten dela aldiro atzera. Gauza batzutan egiten dela aldiro atzera. Ez daude bost erregina, ta horrek nolako mina, ala ere espero liteke final nahiko atsegina. Naiz duten maila duina, ze emozio ziztrina, Iturriaga eta Elortza betiko berdina. Iturriaga eta Elortza betiko berdina. Haren tabakoan printzak, ta bestea den lapitzak, findu dituzte ta findu ditu eurak bertsogintzak. Baina baten metxa grisak, zein ton urdinen baldintzak, zenbat ilaje desberdin izan dituen onintzak. Zenbat ilaje desberdin izan dituen onintzak. Ilea bere xumean, solik bi emakumean, baina nazkatzen asitanago gaur gauden unean. Sartuko txeko gunean, guazen tunel ilunean, tai aurrengoan agertzen garen etorkizunean. Tai aurrengoan agertzen garen etorkizunean. Lehengotik aterata, kotxeraino tipitapa, tunel batean zeharkatuaz 11 etapa. Jonetan ere ataka, besterik ez gendun falta, antza berriro baita 2021. Antza berriro baita 2021. Txapela jantzi duzuna ere, ez da edo norri izan, Begoña Iturriza, Bizkaiko bertsolaritzan pisua duen inurria. Bai, eta guretzat gainera oso aurpegi, ba, lehen esan duten aurpegi ezagun horretako bat, ez beti hor Bilbo inguruko saioetan hor dauen ba, leial bat, ez? Eta gainera bertso elkartean hasierako prozesuan egondakoa, eta prentsaurrekoan be oso ondo Iban Berba, bueno, zentzu baten,
ba, oindala 40 urteko bertze munduan, bueno, bakoitzak ze bakardade edo sentitu zitzaken, eta ba, berak zaten ba, emakume moduan, eta hainbat emakume bertzolari be ikuste zitzula, ba, igual gaur egun ez da, daukegun, eta orduan ez zegoen, ba, ez, giro batean, edo, bueno, desberdina zala, eta jo, ikuste evoluzio hori, eta evoluzio hortan iraunda behin emakume bat, eta gaur egotea hemen, ba, beste holtza klase baten, ba, ba oso ederra, eta bere partetik txapela jasotzen ditza, ba, bueno, beti gogoan eukiko duten momentu bat. Bigarren txapela, esan nahi berezia du honek? Bai, jo, beti dauke, oso gatsa da, oso gatsa da, onaino, heltzea, tensioa gestionatzea, batez be, bueno, ez, ba, hiru urteetan kateatu dugu txapelketak, ez, hemen gaude zen askok, bai, hau indela bi bizkaikoa, iaz Euskal Herrikoa, barriro bizkaikoa, torrek erute zaitu olako auto-observazio, auto-epai, auto-boikot, ez, denpora zuen zure buruan neurtzen bizitzera, ez, eta ja, plaza normaletan be, nahi barik sentitza, ez dakit, ojeadore artean zaudela, ez, baina zuzara ojeadorik txarrena, ez. Orduan, bueno, hori dana gainditu eta horren gainetik bertzotan egin eta egun baten ondo egitea, ba, kristona da. Eta gaur, hau amaitzea be bai, eta horren urtean deskantutxo bat hartzea be bai. Txapelketa bukatu da, orain, plazatan ikusiko zaitugu. Bai, plazak nahi badau bai, oso zortedun sentitzenaz, oso tondela bi urte be bardein esaten ala, oso zortedun sentitzenaz bertzotan hasi izenaz, behitxu buruzburuko gaixe entzun dutenean, kasualidadez gertatu zen, baina ez, etorri jate laguna nahi, etorri jate momentu baten bertzolaritzai kantatzeko aukera, be bai, ez? Barru-barruan, nire bihotzera etorri den lehenengoa izan da, ostra, bertzotan kasualidadez hasi ginen, ez? Beste dozein gauzatan hasi alginen moduan, eta zemat emondozten niri bertzolaritzak, zemat ikasi duten, eta miresten duten hainbeste jente, gainera nire lagun sentitzea, eta eurekin Euskal Herria ezagutzea, leku zoragarri batetik, dela plazatik eta elkarte txikietatik eta jaietatik, ez, bueno, nizago da, inoiz murgildu izena zen abenturarik onena. Ba, nire Ibarzabal, gozatu, abentura hau, eta ikusiko zaitugu, mendik aurrera ere. Ba, eskerrik asko, mirari. Kasualitate hutsa izan zen, baina orain, inoz gertatu jatzun onena dala uste dozu. Klinesa eskatu zenidan, tanik eman bere ala, hankekin eutxi artean, ate zarbaten egala, naiz eta etzirudien laguntasun ideala. Nire bihotzak hartu du zure bihotzan atala. 20 urte joan dira, ez da denbora makala. Biok dibortziatu gara, ta ume pare zitala. Mudatu zaigu ilea, zimurta zaigu azala. Laguntasunak ordi irau, utzi genuen bezala. Zartzen ari garata, urdindu dira ametsak, aldiro pizten ditugu, alere pozaren metsak. Kafe bat hartu ohi dugu, hartuz gero ondo ezak, ta konpartitu pastillak, eta pixaren konpresak. Auskalo zetorriko den, hartuko gaitu sorpresak. Nik etxe bat nahiko nuke,
eta zu pixukidetzat, ureztatzeko kaktusak, garbitzeko leio ertzak, pozik prestatuko nuke, jardin eder bat zuretzat. Baitek esan omen zuen behin, bart egina dut ametsa. Emakumeok emana dugu izugarrizko urratsa. Andra gizonak lagun hartuta, horixe baita baldintza. Arnaz anitzez osa dezagun biharko bertsolaritza. Biharko bertsolaritza. Lurpeko etxeko bidian erdian, biztariak lanian, denek ahmak besapian geldian, xarearekin ahapakan, erdi guziak tarrabatan mendian, unpez apartakan, erdien bilagun zutan erdian, lasterka egian, lurpeko etxeko bidian erdian, biztariak lanian, denek ahmak besapian geldian, xarearekin ahapakan, erdi guziak tarrabatan mendian, unpez apartakan, erbien bilagun zutan. Etxeko bidian erdian, iztariak lanian, denek ahmak besapian geldian, xarearekin ahapakan, erdi guztiak da japatan dendian,